Egunon! Ongi etorri! Sartu, zorren etxea! Eskerrik asko! Ongietorri denei, gaur hemen gaude, ez? Kontutan hartu behar dugu 1936an Uztailak 27an tropak frankistak herri hau okupatu zutela eta agintaritza etxe bezala erabili zuten toki hau. Bertako Angel, ez? Eraman eta fusilatu egin zuten. Angel Arizmendi. PNV-ko kide edo militante izateagatikan. Gaur berriz hemen gaude, herri jangune bat izango dena, ez? Bertan, konbidatuak izaten dira, berretoi gure lagunak. Ez? Eta gure lagunak berretoi hauekin, ingo duguna da, ahri bat handikanek ahritakua inauguratu. Ahri hau, guretzat, simbologia ondila daka. Eta horren inguruan, egingo dugu negar, irrifar, dantza eta kanta. Ez? Baina batez ere gogoratuko gara, nortasun handiko senideak ditugula, eta beraiek gu bezalaxe bizine dutela herri aske batetan. Gora berreiz, gora Euskal Herria askatuta. Gora! Gora. Denat? Onukupeo jatzun. Haze momentla, il en arrêtait et fusillait la propriétaire de ses maisons. Aujourd'hui, les 2 août de 2019, c'est un honneur pour la ville de Yacht. Qui commence, nous aspire à vivre en liberté. Vive Euskal Herri, vive Brest. Voilà.
egun onden hori. Guk Oiartzun Karezko Komitearen izenean oso pozik gaude egun hauetan hemen zuekin izateaz. En aurret braz un po kemur perz en abadenmom a vodi uiliet a rizeladur a zo begrene vesso i breiz da ziskoez pegan start eo a liamu a zo bet skublet etre pop breiz a gini eskaleria. Bretañan egindako eskultura honen inaugurazioa egotea ore bada. Harri hau gure elkartasun sendo eta finkoa adierazten du. Sevel a reomp e veldor rui a inep a faksuriez en eol zo a reu hag a inep kemen stad a laka a roask o a reol vinol rechiu. Sturm a reomp ive e viderol beo or glad or zevenadur hag or iezou. Un nir a end a jom dobe roas evidon da bend a laka a duja dor guriu. Guk zuek bezala altzatzen gara fascismo forma guztien aurka eta minoriak zapaltzen duten estatu guztien kontran. Gola, Euskadi, bevet braiz. Hau beste guztiak dira. Bai, bai. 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 Bai
Solomon, seri de txaku. Dari, Pierre. Pepi, Pepi. Gora Canaez, gora Jartzun, gora Breitza, gora Euskal Herria! Gora! Rein bai.